Bueno, kaixo, gaur errezeta barri batekin nator, eta ingu talo bat. Talo samur bat, nik nire kasuan lasturren ikasiteko errezeta bat erabiltzen dut, baina bisita bat ingebena, eta hoxe erakutzeko zuet. Bueno, esplikaukot osagaiak, hartu uruna, ura, temperatura naturala edo hotza ez dentzat, gatza, gure kasuan txistorrakin beteku, eta gero biaku, sartaina baitalu eiteko eta txistorra eiteko, edo kasu honetan nik txistorra ingot sartainan, eta talu ingot plantxa baten. Aparte, biu telatxoak. Tela honetan, hau umeldu ingu, eta talua zabalduko hemen gainean. Eta gero hemendik zuzenian plantxara. Bale, nik 100 gramo uruna pixau dut, da begi ziten dan gauza bat, baina pixau indot hola jakiteko zenbat talo urtengo xakun kutsi gora bera hemendik. Gatza pitima gehituko xau. Eta oso poliki ura. Oso poliki. Eta hau nahaztu bihu, euki arte pelotatxo bat plastilina antzeko bat edo. Bueno, orduan urringua, telia dakot hemen uretan, umelduen jot, eta hau erabiliko. Talu egiteko. Zetako ez deixen pegau. Eta hartuko mazian erdi bat edo, eta poliki fangora zabalduaz. Gutxi gora bera, Gutxi gora bera, zaiatu emoten dago gizon formia. Eta oin, talua plantxara, eta txistorria sartainara. Hola botatzen du, eta listo.
Bueno, talua prest, istorra prest, eta hor dakotzu, Eta hau beteleke, txoixua, urde azpikua, irubixarria, jamon jorgazta, txokolatia, meriendaitiko baldin bada, zer gauzakin. Honein.